Zuzenean. Bueno, arratsaldeon. Mila esker etortzeagatik. Arratsalde eguzkitsu honetan poesiaz aritzera. Mentxe daukagu Jon Gerediaga, bere liburua aurkeztera, Zeru lurren liburua. Jon Gerediaga kultozko poeta bada, edo oso poeta maitea, oso poeta estimatua ez, poesia maite dugunon artean, baina ez zara oso gauza hauetara emana, edo ez dakit nola esan, ez? Orduan, esportza handi bat eskatu diogu, ez? Aurkezpen, gisa honetako aurkezpen bat egitea, baina, bueno, etxean bezala gaude eta gustora egongo gara. Zeru lurren liburua. Kotxean entorrela ari nintzen pensatzen nola izan nuen zure berri, ze adintxukoa gara, eta zu hasi zinen antzerkiola imaginariorako antzeslanak egiten, Anderlipus zegoen tartean, eta horrela ezagutu zintugunez, euskal literaturaren panoraman, eta gero ondotik hasi zinen poema liburuak idazten, poema liburu desente dituzu, gehienetan natura aipatzen da, baino areago azkeneko liburuetan eta zer esanik ez honetan, Zeru lurren liburuan. Eta nik lehendabiziko galdera egingo nizuke eskaintzari buruz. Zaurituei buruz. Zer da poesia zuretako zauriak sendatzeko modu bat? Gehiago da, arratsalde ondan hori, eskerrik asko tortzarren. Gehiago da susmo bat, nik dauka susmo bat, eta da nire poemak, edo gehienetan pentsatzen dut, nire poemak ondo sartzen zaizkiola apur bat goibel dagoenari, apur bat minduta dagoenari, ezak zergatik, nire bebe gertatzen zait, gehien gustatzen zaizkidan poetak irakurtzen ditu dela, apur bat goibel nagoenean, edo zauri, deno dauzkagu zauri, deno dauzkagu urratu txikiren batan edo hemen, ez? Zauri horiek apur bat min ematen dutenean, orduan nabaritzen dut poemetan aurkitzen dudala babesleku bat. Hitz poetikoan aurkitzen dudala babesleku bat. Aringarria dira zuretzat. Bai, batez ere natura zinguraturik idazten ditudalako askotan, eta hor nik nabaritzen dut nire tentsio batzuk eta nire barruko galerna batzuk baretu egiten direla. Idazterakoan eta irakurtzerakoan. Bietan. Eta behar dela gainera, adibidez, nik ez esango dizut, lan egun zeharo prosaiko batean ez dut hartzen ikastolara joan edo gero umeen bila joan, halako errekaduak egin eta batean ez dut hartzen, ez esango dizut, Rilke edo Holderlinen liburu bat, ezin dut, ez dit ezer esaten liburuak momentu horretan. Behar dut beste aldarte bat. Egongo dira beste poema batzuk, beste liburu batzuk, egun horietan ere ondo sartzen direnak. Baina justo nik gehien estimatzen dudan hitz poetikoak ondo sartzen zait zauriren batek min ematen didanean. Eta pentsatzen dut, nire irakurle bezala hori gertatzen zaidanez, batzutan pentsatzen dut nik idazten dudana ere momentu horietan hobeto sartzen dela edo hemen agertzen diren hitz horiek pisu gehiago hartzen dutela momentu zehatz horietan. Baina susmoa da. Claro, hori esan behar dizun. Ez dakit. Nik uste poesiaren ezaugarrietako bada askotan oso bakarka irakurtzeko gauza bat dela, gainera zuk ez duzu egiten errezitaldirik, ze badira beste poeta batzuk igual, ez? Ahots gora irakurtzen dituztenak, edo musikarekin, edo, ez? Eta, kao, feedbackik ez daukazunean, zergatik jarraitu, nola jarraitu, eta bulkada hori? Hori bulkada hori mantentzea batzutan gogorra egiten da, aldapan gora egiten da, justo horregatik. Hilabeteak eta urteak ematen dituzulako idazten, baina jakin gabe nora doan hori, nork irakurriko duen, erantzunik jaso gabe, nik idoiari erakusten dizki poema danak, baina beti normalean animoak ematen dizki, eta igual hitzen bat ez bazaio gustatzen esaten dit hau ez dakiz zer, baina ez da publiko haundi bat, publiko jende askok esaten dizun zeo, ez duzu normalean feedbackik eskuratzen. Eta hor apur bat galduta sentitzearen ni pentsatzen dut poeta guztioi gertatzen zaigula, ez? Ez dakigula ondo eta
intuizioak eramaten zaitula askotan, gauza bat, poema bat sartzera liburuan eta beste bat kentzera pentsatuz, honek agian ez du jendeak ulertuko edo beste hau bai, eta batzutan igual oker zabiltza, igual kalean bazter utzi duzuna, igual egokiagoa zan. Gustatzen zaiona jendeari. Bai. Karo, liburu hau, pensatzen dut literatur lehiaketa horretara aurkezteko prestatu zenuela, beraz, bazenituen nolait neurri batzuk edo kopuru batzuk. Poema asko gelditu ziren kanpoan? Bai, beti gertatzen zaidan gauza bada, liburu bat atontzera noanean, ni normalean poema bat idazten dut, izan daiteke bi asterik behin, edo asko, batzutan astean behin, edo batzutan hilabetean behin. Eta itxoin behar dut aldarte bat, gorputzaldi bat sentitu artea. Behar dut egoera berezi bat. Ez dakite esaten zer nabaritzen dudan, baina badakit edozein momentutan nik ezin dudala poema bat idatzi. Behar dudala aldarte berezi bat, patxada bat, eta bakardadea, eta isiltasuna, eta holako gauzak. Pilatu egiten dira poema horiek urtetan zehar kajoian, eta gero erabakitzen dudanean, hauek danak osatuko dute liburu bat, eta titula izango da hau. Eta orduan hasten naz, igual aukeratzen. Eta batez ere bazter uzten asko. 120 baditut, badakite 40 edo 50 kanpoan geratuko direla, eta beste 20 idatzi arte ez dudala. Oso galbaeti pasatzen da, eta pasatzen da askotan. Orduan, poema asko bazter uzten ditut beti. Liburu honek 2 atal ditu, 2 ataletan dago banatuta. Horiek nola, izenak dira, zoeren izenak eta olerkarien liburua. Hori burutan zeneukan hasieratik edo nola zerk bereizten ditu alde bateko eta besteko poemak, ez? Nola, aldez aurritik eginda baldin behar zenituen, nola erabaki zenuen nun jarri eta zeren arabera. Konturatu nintzen nire poemak askotan, garai azken urte hauetan pilatutako poema askotan, agertzen zala, gehienetan agertzen dala natura osagai bezala. Natura niretzako da, natura inguratuta bizi naiz, eta hor nik atseden hartzen dut, eta oso gustora egoten naiz hor, eta hor idazteko nik behar dut, aire zabalean idatzi. Baina, poemen erdietan edola nabaritu nuen beste gauza bat, eta zan, naiz eta natura izan osagairik importantena poema baten, hitzak direnez, giza hitzak direnez, beti hitz egiten ari zara gizakiari buruz. Hori argi dago. Baina poema batzuetan oso modu esplizituan agertzen zen naturaren aurrean dagoen pertsona. Horretaz ere galdetu nahi nizun, ze askotan poema liburuetan falta zaizkigunei buruz, idazten dugu, edo utxuneari buruz, hil zirenei buruz, zigartuztenei buruz. Eta zurea bitxia da, espreske adibidez aipatzen duzu zure familiako jendea, ez? Zure hurbilean dagoena. Eta badaukazu, espreski aipatzen dituzu, eta hori egin zait kuriosoa. Ez da ohikoa, eta ze helbururekin egiten da hori, edo ze nola? Ez da helburu bat, momentu horretan, poema bat idazteko momentuan, batean ez dakiz zergatik agertzen da interlokutore bat, izan daiteke batean aita, ama, emaztea, ez dakit arreba, batzutan, gutxi batzutan, baina batzutan ez dakiz zergatik agertzen da interlokutore bat, beste batzutan da zu bat orokorragoa, eta beste batzutan interlokutore batek hartzen ditu forma asko, bai. Esaten duzu ama, baina ama esaten duzunean ari zara, bai, mitologiatik datozen beste konotazio batzuk erabiltzen bai, eta holan. Baina egia da, eta hori zure Alaska liburuan agertzen da, ez dakit izorratuko dut bertsolerroa oso polita da, baina maite dituzun gauzak isilik maite ditugula, holako zerbait, maite ditugun gauzak isilik maite ditugula. Eta holan da, gehien maite ditugun gauzak normalean isilik maite ditugu, baina niretzako hitz poetikoaren bila noanean eta momentu berezi horiek aurkitzen ditudanean hitz poetiko bat bilatzeko, badakit isiltasun hori urratuko dudala, baina urratuko dudala hitz poetikoaren leuntasunez. Ez dudala orain nabil gauza asko esaten eta segurazki gero damutuko naiz.
Baina hitz poetikoaren bila noanean, badakit kontu handiz egingo dudala, eta albada inori kalterik egin gabe. Eta orduan hori da momentua, pentsatzen dut, hori lizentzia bada igual, baina maite ditudan gauzei buruz ere berba egiteko apur bat. Igual eskatuko dizuz familiari buruzko itakoren bat irakurtzea. Bale, Bai, bai. oso motzak dira denak, ematen du, ez? Baduzula neurri bat eta hortik aurrera ja Bai. poemak ez dula Ez, ez dula balio, ez? Ez, batzutan, lehenengo zirriborra egiteakoan, igual, 10 edo 11 edo 12 izan beharrean, igual 18 bertso lerro ditu, eta gero esaten dut, hemen 6 soberan dauz. Eta azten naiz mozten, eta... Bai, bai. Bakoitzaren neura dira horre. Familia, saber. Jesus. 37 Bai. garren Hau adibidez. Zure izena ura da, eta uraren ama, eta uraren memoria. Hau da biziaren likorea, diozu, hartu eta edantzazu. Nik sorbalda bustinuen erreka zeharkatzean, marka bat daramat, begiradari gabeko giza arraza ura ikusi nuenetik. Orain ere, lehen bezala, zurea naiz ama, emazte, alaba, arreba, eta maite dut zure natura ugaria. Nik betiko grabatu dut harrian zure izena. askoz gehiago ezin da esan, Ez, apuntatu dut gauza batzuk hemen gai horren inguruan, baina, bueno, ez, bai, ez dakit batzutan poema baten esaten duzuna beste hitz batzuekin azaltzea, ja, zaila egiten da. Jo, bada, zure elkarrizketak eta begiratzen aritu naizenean, bada zure esaldi bat antologikoa dena, eta da, errealitatea deskribatu nahiko banu, botanika tratatu bat egingo nuke. Alegia, ze beti esaten da Joni buruz eske naturaz idazten du. Eta nik uste dut iritzia da zure liburuak direla trampa bat, alegia. Naturaz idazten duzula, baino dela beste modu bat zeure buruaz idazteko. Ados zauderrekin. Bai. Nik beti esaten dut, paisaiak ez du hitzik esaten, ez dut esaten lenguairik, komunikatzen ez denik, esango, niretzako oso dana dauka soinuren bat, baina hitzak humanoa dira, gizaki batek idazten ditu hitzak, eta poemaren materiala hitza da, hitzez eraikitzen dira poemak, orduan, hitz batek beti hitz egiten du lehenik eta behin gizakiari buruz, idatzi duenari buruz. Eta orduan, zuzabiz igual paisaia bat ikusten, eta ikusten baduzu, eta fijatzen bazara elementu batean, baina bestean ez, eta fijatzen bazara egun horretan argia, ez dakit, apaldu dela behar baino lehenago, eta gainera halako isiltasun, hori dana ikusten duzunean, edo ez dakizu zergatik hori atzematen duzunean, eta beste gauza batzuk ez, ari zara nolabait zure aldartearen erretratu bat egiten. Claro, hor hautaketa bat egiten. Bai, claro. Eta galdera da, zuretako naturak ze zaugarri ditu, edo ze zaugarri ditu zuretako baliagarriak direnak, edo idazteko baliatzen dituzun. Ze nabarmentzen duzuzuk naturatik? Lehenengo gauza aldakorra dela. Nire aldarteak bezain beste. Baina batzutan oso arkabean aldatzen da. Bai, eta horregatik, batzutan da nire burua ulertzeko orakulo bat gazi. Esarriko naiz hemen bankuan, baratzeari begira, eta ikusiko, eta adi jarriko naiz, isilduko naiz, entzuteko. Hori danak daukan soinu hori, edo Ruperrek esaten duen bezala, munduak biltzen duen oihartzun hori entzuteko. Eta jakingo dut, igual batean entzungo dut, ez dakit, alaba baten oiua atzetik, eta gero behan Baiaran Bilboko errepideak arratsaldean ja itzaltzen apur bat soinu hori amatatzen doiala, eta batean, ez dakit, txorioa pasatzen da, eta horrek elementu danak, ez dakit zergatik agertzen dira, horako presentzia bat hartzen dute momentu horretan, nik poemaren bidez apur bat josten ditut, edo zentzua bilatzen diet hori danei batera, horako ari ikusezin batekin saiatzen naiz osotasun hori harrapatzen, eta konturatzen naiz hori egiterakoan ari naizela deskubritzen
poema sortzen den bitartean, ari naizela deskubritzen ni nola nagoen egun momentu horretan. Edo ze esateko daukada nik momentu horretan. Jakin gabe aldez aurretik, nik ez dut sekulan idazten poema bat aldez aurretik daukadan ideia batekin. Ez idatziko da poema bat gai honekin, ideia honekin. Osea, behatzailea zara. Nik ezin dut hola idatzi. Maiarmek esaten zuen, poemak ez dira ideiekin idazten, poemak idazten dira hitzekin. Eta hitz horiek agertzen dira une berezi horretan inguruan dagoen horri zentzu bat emateko ahalegin horretan. Isilik geratu ostean, claro. Claro, eta kontua da, zuk gauza bitxi bat pasatu zait. Zure liburua eta Ramon Andresen azkena neukan biak batera irakurtzen nahi nintzen, eta berak ere naturari buruz asko idazten du, eta berak esaten du, naiz eta gauza biziei buruz idatzi, heriotza dela gauza bat ezin dela estali. Bai. Eta iruditzen zait, nolait, zuk ere horrelako zerbait egiten duzu. Ze azkenean, askotan, ez da zer begiratzen dugun, baizik eta zer uzten dugun alde batera edo zer ez dugun espreski aipatzen, horri buruz ari gara, hain zuzen ere. Ez dakit ados zauden edo... Guztiz ados nao. Niri kostatzen zait imaginatzea gauza bat, ifrentzurik ez daukana. Ez dago olakorik. Beti dago gauza danek daukate aurkia eta ifrentzua. Eta gauza bat, poema baten itxuraz ederra dana, kasi ederregia dana, horre daukan itzala, zeharo mingarria da, porque edertasunaren ifrentzua ez da, gauza eder baten ifrentzua edo paisaia eder baten ifrentzua ez da paisaia itxusi bat edo gauza itxusi bat, ez. Horren ifrentzua da gauza eder horren desagerpena. Desagerpena. Heriotza. Osea, gauza oso eder bati kantatzen ari zarenean, aldi beren ari zara espata bat nabaritzen. Zaten da, hau inoiz desagertuko da. Eta nik zenbat eta gauza ederragoak ikusi, barrutik eragiten didan, barruan sentitzen dudan halako dardarak esaten duena da, honen infrentzua da zer den, hau bukatuko dala. Beraz, ederra dena mingarria da. Mingarriaren hasiera da, bai. Irakurriko ditugu pare bat poema, edertasunaz. Zuk 16garrena, eta nik 25garrena. Bale, ados. Lana jartzen. Bai, bale. Zu lehenengo edo, ni? Venga, zu. Venga, 25garrena esan didazu? 25 eta nik 16? Nahi duzu, ez esan didazu? 16 eta 25. Bale, nik 25. Zuk 25, nik 16. Etzen nuen inoiz ametxe egin egurrezko etxe txiki batekin, eta bi alaba, bi oilo, eta begiekin barre egiten badakien emazte bat, sorterriko mendi urdinetara itzulitakoan. Eta arratsaldetan argi printzak zuhaitz artetik gelara heltzean, itzala zorroztuz doa bizitzaren kontrako espata bezala, eta dena da min emateraino eder. Beste hau, rilkekao, izenbururi gabeko poemak dira, horregatik ibiltzen gara 25, 16, hori zergatik? Jo, titulekin hori nik pentsatzen dut. Zeraina, ikusketatan daude, orduan 16garrena ez dakizu, 16garrena lehendabiziko zatikoa, da horri aldekin ari gara. Nik titulak ez ditu jartzen, pentsatzen dudalako, esaten bai date orain, zein da azken 50 minutuko bizitza, zein da bizitzaren titula azken 2 ordutan. Jarri titulo bat, hainbeste gauza gertatu dira, titulo bat jartzea, eta nola pentsatzen dut poema direla neurri batean aldarte baten markak, aldarte baten eta une baten, une zehatz, bizitzaren une baten markak, nola jarriko dio ni titula bizitza, ez? Bizitzari. Jarriko nuke bizitzaren zati bat, igual, baina denei. Bizitzaren zati bat, bizitzaren beste zati bat.
Bestela asko mugatzen du irakurketa gainera. Honek esan nahi dit hau, ez, nik esan nahi dut dana. Ez dakit, hor agertzen dana. Ja. Hori pentsatzen du, baina neura bada, segurazki, Ja, eta ez da oso praktikoa, neura Ez da guztiak oso bezala. praktikoa. Neura guztiak bezala. Hau adibidez, Rilkeren aipu batekin hasten da, ederra oraindik jasan dezakegun izugarrien hasiera da, ez? Zuk esaten didazunean, ez dudala giza bihotzaren nekea edo heriotza ikusten, haize leun batek kulukantzen ditu adarrastunak. Gauza harinak agertzen dira, belar gainean, egal zuriekin egaka. Eta basotik datozen soinuek ez dute etenik. Osto bat erori eta lokatzetan desegiten da gero, eta abar. Ez alda edertasun hori guztia aski mingarria zuretzat. Naturaz ari garela, bada zure, netako mantra bat izaten da, irautearen ideia hori, ez? Eta hauzu beste poema liburu bateko esaldia da, ez? Nola jakin, nola jardun, nola paratu beti iraun behar duenaren alde. Iraupenaren ideia hori oso nabarmena da. Zer esango zenuke horretaz? Zekao, etxipen ez inguratuta gaude, nekez inguratuta gaude, arrenkuraz, eta zu berriz, irautearen alde egiten duzu. Bai, hor azken boladan konturatu naiz, edo modu esplizito batean konturatu naiz, hor ere dagoela aurki bat eta diferentzu bat. Alde batetik, iraupenaren aldeko jarrera argi bat daukat, edo iraun behar duten gauza horiek bizitza bera, iraunaraztearen alde nago, baina aldi berean ohartzen naiz, poema baten esaten da, harri bat bezala, ez? Harriak irauten du, edo zein hartzen du hemen kalean harri bat, eta harri horrek igual ditu milioika urte. Baina hain luze irauteko behar da ia bihotzik ez izan. Harriak bezala ia ez du bihotzik, nire nago seguro, baina ez dut uste bihotza daukanik. Edo baldin badauka desio oso apala, ia desiorik ez du. Eta hori da modu bat esateko, zelako pakea bihotzik ez eukitea. Igual ez dut asko disfrutatuko, baina sufritu bez. Eta hori da, iruditzen zait, luze irauteko modu bat. Harria bezala, ia bihotzik ez izatea. Baina, azken aldi honetan, eta gainera nitzeri irakurri diot bebai, eta kamiseta batean ikusi nuen, persona bat ikusi nuen kamiseta bat, jartzen zuena, irautearekin ez da nahiko, gainera ondo pasatu nahi dugu. Baina, hori kontra esan bada, ez? Hori da, eta tentsio horretan, alde batetik harriaren bake hori ia bihotzi gabea, eta bestetik desioa daukaguna, ondo pasatzeko, edo nitzek erabiltzen du oso terminologia oldarkorra, eta niretzako oso itxusia, esaten du botere nahia daukala bizitza, botere nahia, eta bizitza ez dela konformatzen irautearekin nahi duela, zabaldu, hasi eta abar. Botere nahia nizai gustatzen bat ere hitz hori, baina bai ulertzen dut esaten duela nire hizkuntzan kamisetak esaten zuena. Irautearekin harria bezala ez gara konformatzen, hori ez aspergarria da. Baditugu egun batzuk apur bat anestesiatuta gabiltza eta ez dugula zer sentitzen, eta noizean behar dugu desioaren sugar hori apur bat bai. Eta bien arteko tentsio horretan, pentsatzen dut jaiotzen dela bebai batzutan tentsio horretan hitz poetikoren bat. Harriaren eta hemen agertzen da gerora pentsatu dut, baina harria eta gerezi lorea agertzen dira poema berean, pentsatzen dut horti doala. Iraun eta iraunarazi bai, baina... Hori da kontrazaleko poema? Ez. Ez, hori beste bada. Zuk aukeratu duzu, Bai, eske hori da. Irakurriko ditugu irauteaz pare bat. Venga. Bai. Zein 62, 63 adibidez? Venga, zuk 62? Vale. Venga, nik. Bota. Zuk badakizu lore zuri horiek, belar artean berpiztuak, erlearen goseak ugalduak, ez direla soilik irudi hutsal bat. Arratsaldez, argiak ederragotzen dituenean, opari bat dira zuretzat. Egin dezazun iraun behar duenaren alde markaren bat. Eta gauaren atarian, zure eskuak
ez du ezer ahaztu nahi. Bai, Marka bat gaina espreski, bai, marka bat, apur bat atxiki nahi duzu iesi doana, harrapatu nahi duzu iesi doana, eta esan nahi duzu, berez igual esan ezin daitekena, eta nahi eta ezin horretatik, tentsio horretatik, esan nahi eta ezin, harrapatu nahi eta ezin, eta hortik sortzen dira batzutan, tentsio handiz, baina sortzen dira batzutan poema batzuk. Baina hor agertzen dira adibidez, hori fijatzen naiz, baina agertzen da loreen irudi hori, eta ez dut erabiltzen simbolo bezala, lore horiek hor daude, baratzean dago gerezi ondo bat, eta horko lorea dira, eta horiek ederra dira, eta pentsatzen dut direla desioaren simbolo bat ere izan daitekela, nahiz eta simbologiak eta bigarren geruzetan, bigarren irakurketa batzuetan agertzen dira, baina eta bestetik dago hori iraunarazteko nahi bat. Baina, bueno, hori ezinezkoa da. Lorak aguantatzen dute zuaitza urtaroka hori da. Eta hori esaten du filosofo batek Nietzscheri buruz hitz egiterakoan Nietzschek esaten du etengabeko itzulera, ez? Gauza berberaren etengabeko itzulera proposatzen du. Ziklikotasuna. Bai, eta hori filosofoak esaten du. Filosofa da Heidegger, eta hori Heidegger zan oso esentziazalea eta izatearen egonkortasun hori bilatzen zuen, horri buruz pentsatu nahi zuen, izatea, el ser. Eta apur bat, pentsatzen du bere terrenora ekartzeko Nietzscheren etengabeko itzulera hori, esaten du, Nietzscheren etengabeko itzulera hori da, berez, bilakaera eta aldaketa etengabea dena, hori, etengabeko aldaketa hori, modu bat ekartzeko izatearen gana, egonkortasun bat emateko bide bat. Osa, lasaitasun bat ematen dizula legia berriz bueltatuko zarela zeuden tokira. Hori da, pentsatu beharrean etengabeko aldaketa hasi eta bukatu arte ez duela aldaketa horien erdian inolako errepikapenik ez ezebez, hori pentsatu beharrean Nietzsche proposatzen du, bueno, igual ziklikoa da eta errepikatu egingo da, galduko dira lorea, baina datorren udaberen agertuko dira berriro, eta hori polita da. Eta horti dator bai, gizakion izaera rituala, esaten du Kasirerek gu animali simbolikoa garela eta rituala behar ditugula. Rituala dira denboran eraikitzen ditugun etxeak, da etxe bat denboran. Gu badakigu urtero, gure urtebetetzea heltzen denean, etorriko dela lagunak eta ospatuko dugula, eta hori da, berez, harrapa ezina eta ulertu ezina den haunditasun eta denboraren jarioa etengabe honetan, ezagutzen ditugun lekutsuak eta aterpeak eraikitzea. Horregatik behar ditugu ritualak, horregatik errepikatzen ditugu batzutan agian gai berdinen inguruan ari gara idazten behin da berriz, baina eske behar ditugu, ezagutzen ditugu eta bizitzeko moduko aterpe horiek. Irakurriko diegu Gerezi Lorei buruzko poema bat. Bai, nik uste. Hau zan, 33, ezta? Bai. Bakea, harrien antzera, besterik ez dut behar. Iraun behar duenak iraun dezan, besterik ez dut nahi. Eta haize leun batek eraman ditzan Gerezi Loreak astiro itsasora. Hor biak hartzen dira berriro, bake bat, harriak duen bake hori, baina aldi berean Gerezi Loreak, mesedez, badakit hilko direla, baina itsasoan hilko badira, gutxienez joan daitezela astiro. Apur bat, ez dugu atxikiko denbora, ez dugu geldiaraziko, baina mantxotzen dugun apur bat gutxienez, mantxotu apur bat. Zure libura irakurtzen ari nintzela, irakurketak gurutzatu egiten zaizkizu, ez? Eta berriki atera da Ruper Ordorikaren, aipatu zu Ruper Ordorika, bere elkarrizketa bat egin diote berrian, eta galdetzen zioten, ja nundik heldu ziren kantuak, ez? Eta esaten zuen, abestia genero bada bere horretan, eta oso librea. Batzuetan poesiatik edan nahi du, eta beste batzuetan egunkarietatik edo tabernan entzundako zerbaitetik. Eta esaten du, poesia gehienetan oso ongi bizi da paperean. Eta euskarri hori behar du adibidez.
jendeak behin eta berriz irakurri ahal izateko. Eta zutaz akordatu nintzen. Gero, esaten du ez, kantuak ere baditu bere ezaugarriak. Alegia, badira poemak bere hortan onak, oso onak, eta ez dute zertan kantu bilakatu, eta ez dutenak funtzionatuko kantu batean. Eta iruditzen zait, gaur egun behar bada, poema liburu bat argitaratzen duzunean, galdetzei zute, bueno, eta ingo duzu emanaldiren bat, edo, ez? Eta, ez? Bai, hori gertatzen da, baina gertatzen da orokorrean literaturarekin ere, nik azken aldi honetan nabaritzen dut, ateratzen duzula liburu bat, edo ateratzen dela liburu bat, eta ez, liburu bat da, baina artefaktu bat ere bai, eta dauka desplegable bat, eta 3 erosi eskero eramaten duzu botila bat ardo, eta, osea, irakurtzea gustatzen zaiona behar du testu bat, mamitsua albada, eta ez da behar beste zebez. Eta gero, nik hori emanaldietan egon izan ez, eta batzuk benetan oso gustora ikusten ditut, baina ja beste hizkuntza bada, antzerkia beste hizkuntza bada, testua da hizkuntza, lenguaia orokorroren parte bat, baina ez da bakarra. Eta nik ikusi ditudan emanaldietan lortu dutenean apur bat testua agertzea, baina ez bakarrik, osea, modu hizkuntza teatralaren parte izatea, hori orduan ikusi ditu normalean, askotan, holan resitaldi kuriosoak, atseginak. Baina oso gutxitan aurkitu dut poema bat, hobeto hartu dudana emanaldi batean, nire gobernurako, nire intimidadean irakurrita baino. Normalean nik poema bat nahiago irakurri isilik eta nire baitarako. Liburu dendatan badago gauza misterioso bat, igual hemen norbaitek argituko digu, batzutan balda berean dago antzerkia eta poesia. Batez ere liburu dendatetan, herriko liburutegian berdin. Balda berean daude. Zuk biak iten dituzu, ez da oso ohikoa? Ja, baina zertan dira, pixkat hasi zara esaten, ez? Nik ere ez dakit zertan diren berdina, porque niretzako batek sortzen diran aldartea, eta besteak sortzen diran aldartea, zeharo ezberdina dira. Antzerkian talde lana da. Taldean idazten dituzu antzez lana. Bai, azken boladan bakarrik idatzi du, baina gero ez du ezertarako balio, porque aldatu egiten da dana. Testatu egiten du. Testatu egiten da, eta aktore bakoitza dauka bere iritzia, eta zuzendaria dauka azken hitza, eta gauza asko aldatu egiten dira. Baina garai batean nahi bezan txerkiolan, ensaiotara joaten ginen, eta testatu egiten zen momentuan, idatzi eta berehala, eta hola. Baina talde lana da, orduan hor salata asko dago, ahots asko dago, eta batzutan badauka gehiago disiplina baten beharra, ostiraleko behar dugu estena bat, eta idatzi behar da. Nik poesian beste gauza bat, poesia da papel bat, arkatz bat, eta isiltasun apur bat, eta une bat, apur bat inguruari adi egoteko eta entzuteko. Antzeslan horiek enkarguak izaten dira? Gaur egun bai. Gai batean ni nintzen antzerkiolaren parte, beste kide guztien artean, baina orain azken aldi honetan idatzi duana enkarguak izan dira. Poema liburu bat inork ez dizu enkargatzen. Ez. Nork enkargatuko du poema liburu bat? Suizida batek. Ez, kaldetze izu ze. Inork ez dizu eskatzen berez zure bulkadatik ateratzen da poema liburu bat idaztea. Baina ez daukazu, ez dakit nola esan, zeure burua errepikatzen ari zaren, ote zaren beldur hori edo... Bai, apur bat, bai, batez ere galdetzen didatelako, esaten didate, bai, hau ez da errepikako eta izan lehike, baina alde batetik lehen esan dizudana, errepikapena behar dugu gizaki rituala garelako. Orduan, behin da berriz itzultzea gai bertsuei, horrek ematen digu babesleku bat historian, edo gauza guztien aldaketa zurrunbilo horretan leku bat ematen digu. Eta gero gainera pentsatzen dut, osagaietariko bat natura denean, sakontzeko modu bakarra da errepikatzea. Gauza batean, alako gai handi eta densidade handiko batean sakondu alizateko zeo zer
atera izateko behin da berriz pasatu behar da, eta behin da berriz, eta hor sortzen dira aldaera batzuk, aldaera txiki batzuk, eta nobedade txiki batzuk, eta hoiekin sortzen dira batzutan aldarte bakoitzak daukan arnasa ere desberdina da, orduan, batzuta irakurketa batzuetan niri ere gertatzen zait impresioa daukadala poema batzuk errepikakorra direla. Adi irakurri eskero eta bi aldiz eta astiro irakurri eskero konturatzen naiz ez da lainbesterako be. Osea, errepikatzen diren gauzak aldatu egiten dutela zeo zer eta beste arnaz bat dela, baina ez dakit, hori beti bezala susmoak dira. Espainiako sari nazionala, poesia sari nazionala Yolanda Castañori eman diote, ez? Bai. Eta berak esaten zuen, apuntatuta daukat, ez? Muturreraino saiatu behar dela sortzailea, ez? Ahalik eta poetarik onena izaten saiatu behar dugula, ez? Eta ez errepikatu erabilitateko formulak. Ja. Iraganean funtzionatu digutenak barne. Horrek, sortzaile gisa hiltzen gaituelako. Bai. Berak oso garbi dauka. Naiz eta asmatu, behin asmatu, Bai. hura ere aldatu inberko zenuke. Ez dakit adoz dauden. Ez dakit, osea, ados bai, baina ez dakit posible den horrelakorik. Ni Ja. jon naiz eta ezin nahi, osea, egongo lehiatila bat esateko, nik baja eman nahi dut, orain nahi dut izan Messi. Egingo nuke, osea, nire buruaz oso nekatuta nago askotan. Baina, osea, nire begirada beti da begirada bera. Eta inguruan ditudan gauzak asko aldatzen ez badira, bueno, errepikatu egiten dira, baina aldaketa horiek eta momentu bakoitza dauka bere arnasa eta bere energia eta bere soinua eta hori dira detaile oso txikiak, oso detaile txikiak. Eta nola, orain ni pentsatzen dut, arreta maila, entzuteko arreta maila hori ere jeitsi egin dugula, ikaslekin nabaritzen dut. Horrela egin eskero, 3 segundutan bideo berri batek harrapatzen ez bazaitu, orduan berriz egiten dute horrela eta beste bideo bat agertzen da. Scrolling deitzen da hori. Ta. 3 segundu daukazu harrapatzeko norbait. Eta orduan, non geratzen da poesiaren mantxotasun hori edo aldarte kontemplatibo hori. Ba, geratzen zaigu bakarrik itxaropen bat. Pentsatzea helduko dala astiro eta behin da berriro irakurtzen dakien irakurleren bat. Pentsatzen dut. Horrekin lotuta, nik poema bat neukan markatua. Bizkar gainean pisu handiegia daramagu. Gizaminaren ikurrekin gailurrak zorroztu ditugu, baina ez da nahiko. Oraindik ere maitasuna zer den ikasi behar dugu. Neguko lorategian okaranak ostu guztiak oharkabean galdu eta 4 lore zuri, 4 lore hau irabazi ditu. Natura beti berri, maistra handi, adi naukazu, astiro, urtaro, ia eminik eman gabe, irakatsi iezadazu. Eta poema bat aukeratu dut, maitasuna zer den ikasi behar dugu. Bai. Azkenean poema guztiak dira maitasunari buruzkoak naiz eta seguro. gukukatu ez? Bai, seguro. Bai, mi pentsatzen dut hori Zitao izeneko poeta batek esaten zuen gizaki batek egin dezakeen gauzarik importantea gorestea dela. Alabantza bat munduari halako baiezko borobil bat bizitzari baiezko bat ematea. Baina hor kasuan agertzen da lehen komentatu duguna ifrentzuarena. Nola, nik susmoa dauka maitasuna badaukala bere infrentzua. Eta izango dela, maite duzun pertsonen de eriotza, edo norberarena, edo konpainia hori ez izatearena, eta hori. Eta orduan, hori nola badakit ikasi beharko dudan, eta gutxika ari garen ikasten, eta badakit oso mingarria izango dela, badakidan ez hori, eskatzen dion naturari, laguntzen didan hori digeritzen apurka, ia minik eman gabe albada, pentsatzen du naturaren ziklotasuna horrek, edo ideia horrek ematen didala gitxienez kontsolamendu bat, holan irudimenean behintzat, eta eskatzen diot maitasuna oso osorik zer den ikasteko bide horretan, izan dadila suabea. Baina barkatu natura
askotan ez da suabea, Ez, oso ez, ez, krudela da. oso krudela. Eta gube bai, porque ondo pentsatzen baduzu, gizadiak ez dakit lortu duen oraindik maitasunaren errepresentazio forma simboliko benetan atsegin bat egitea. Zu pentsatzen duzu adibidez kristautasuna dela mendebaldeko zibilizazioa azken mendetan gobernatu duen mundu ikuskera nabarmenki, esparru guztietan orain gutxiago, baina kontrolatu edo apur bat bideratu duena. Eta kristautasunak gurtzen duen maitasunaren jainkoa gogoratzen dugu tortura lanabes baten bidez. Osea, gurutzearen bidez gogoratzen dugu guk maitasunaren jainkoa. Gurutzea da tortura lanabes bat, hori erail zuten. Orduan, maitasunari buruz hitz egin nahi dugu, eta joaten gara berehala George Floyd ere akabatu zutenean, George Floyd eta arrazakerien kontrako jarrera bat aldarrikatzeko, keinoa esan, nola poliziak ito zuen belaunarekin, eta hori gogoratzen dugu. Beti ematen du maitasunaren errepresentazio bat egiteko jotzen dugula ifrentzura. Eta, bueno, hori ez dakit, holan izango gara, egongo dira, eta igual, egin du izan, adibidez, romantizismoaren maitasunak igual ez zuen alde hori, baina bihurtu da harreman, bikote harremanetan gauza oso klaustrofobiko bat ere bai, orduan, ez daki lortu dugun inoiz representazio bat egitea maitasunarena, benetan biofiloa eta bizitzera bultzatuko gaituena, ez? Zer pentsatu ematen duze, karo, ez da zuk aipatzen duzun alderdi bat zure poemetan, ez? Espreski ez? Zein? Naturaren alde Anker hori. Ja. Oso gutxitan. Ez, pentsatzen dut periodikoetan eta telebistetan eta aldizkari guztietan eta beteta dago egunerokotasuna ankerkeriaz eta munduko geopolitika guztietaz. Orduan pentsatzen dut, egongo da lekuren bat atseden hartzeko, ez? Poesia ez bada, ez dakit, deno behar dugula eta pentsatzen dut arteak eta hitz poetikoak ere daukala aukera asko dago, bakoitzak bilatuko du gauza bat poesian eta beste bat, baina ni bilatzen dut atseden leku bat ere bai, eta eskatzen diot, laguntzen didan munduan, zerulurretan, etxe bat bilatzen, aterpe bat, leku bat babesteko eta gustora egoteko. Eta horrek ez du esan nahi, ohartzen ez naizenik, edo ankerkeria horretaz badakit hori ankerkeria hori hor dagoela eta kurdela izan daitekela natura, baina hori apur bat subtextuan agertzen da, porque zuk esaten baduzu zederra den hau eta batean esaten duzu baina esan ez duzuna da hau desagertu egingo dela. Hori ja nahiko mingarria da, hori ja horren desagerpena, edertasun horren guztiaren desagerpena, niretzako... Ez da beharrezko zuretako aipatzea. Ez dut uste. Berriki Gorka Orbizuko disko aurkeztu duenean esaten zuen. Nik mundua ezin dut aldatu, ez nire kantuen bidez ezin dut aldatu mundua, baina bai erreparatu normalean, ez? Edo fokoa jarri, ilunpean egoten diren gauzaioi bezak nola esaten zuen, ez? Baina erreparatu, bestek erreparatzen ez dioten horri, edo... Eta justozuk ez duzu egiten. Baina ankerkeria horiek ez daukate fokori, fokoz beteta dagoela. Foko bat, nik uste dut esan nahi zuela, bai telebistan, edo ez, oso bistan ditugula, baino ez behar bada kantu batean, edo ez, sormenari lotutako zerbaitetan. Esan lehek ez dakit, baina ez dakit, Zer ematen dizu zuri poesiak, esan nahi dut? Bai, ez dakit. Nik ez dauka beharrik poema baten inor gogoratzeko Auschwitz edo Gaza edo... Ez diot eskatzen hori poesiari. Hori nik badakit. Min hori badaukat nik egunero. Orduan zertarako emango edoziko hasiko naiz irakurtzen poesia liburu bat gauza horretaz gogo eta egiteko badakit. Ni min gehiago ez eman badaukat nahikoa.
Hori periodikoan, telebistan, tabernan, hori entzungo dut, egunero entzuten dut. Nik behar dut orain beste gauza batzuk entzun. Baina hori gustu personala da, ez dut esaten ezin daitekenik idatzi horre buruz. Sortzaile bakoitza dauka hori da, bai. bere xedea eta Bai. bere, en fin. Bai. Ba ez dakit, hemen etxean bezala gaude, zuek komentatu nahi duzuen zerbait, edo streaming bidez ari gara, baina bueno, nik jasoko dut zerbait esan nahi baldin baduzue, edo irakurriko dugu bestela poemaren bat. Zuk aukeratu, zure gustokoak. Ba, ez dakit, nire gustokoak aukeratu ditu. Ba, irakurriko bat Xabier Mendiguren gustokoa, porque edizio lanetan esan zidan, jarriko dugu kontrasalean hau, eta bale, hori jarriko dugu. Eta hori da, zekaro, kontrasala da, eta zala, nik adibidez, ez bazaita zala gustatzen ez du liburu bat erosten. Eta kontrazaleiko poema aukeratzea oso gauza zaila, ose Xabierrek aukeratzen. Bai, Xabierrek izan zidan, eta ondo era bai, ondo iruditzen zait. Ba, irakurri. Begira maite, eta parkatu, justo azkenengo galderarekin lotuta dago, bai. Begira maite, lizar berdatuari begira nago berriz ere, elorriaren lore zuriei. Pentsatuko dute, ezaidala giza bihotza inporta. Azaldu iezaiezu baietz, belardi hauek gu garela, eta infinituki bizi nahi dugula, sasiak bezala temaz lurrari loturik, temaz elkarren artean korapilaturik. Pentsatuko dute ezaidala inporta zait. Horregatik idazten dut gauza hauek, inporta zaidalako, eta bine ematen didalako. Orduan hemenik atzeen hartzen dut. Ez dakit beste zerbait komentatu nahi duzuen, edo jakin, edo... Bota. Nik bai, galdera bat. Bueno, naturarekiko begirada hori nolabait jartzen gaitu izakiok ez, naturaren kanpoan bezala, ez? Nire galdera nola kokatzen duzu, izakia eta natura, ez? Aldamenean, goran, barruan, pixka bat, hori, izakia eta bai, nik ez dakit gero zer transmititzen duten poemek, nik ez dakit lortzen dudan edo ez, baina lortu nahiko nukeena poemen bidez, edo poema idazten ari naizenean da, Rilkek deitzen zion, alemanez, munduaren barruko espazioa, Weltinnen Raum, munduaren barneko espazioa. Eta zer da munduaren barneko espazio hori da munduaren edo zerulurren intimidadea. Orduan, norbera konektatzen duenean bere intimidadearekin, hor bat egiten du, edo helburua izango litzateke intimidade horretan bat egitea inguruan daukan munduaren intimidadearekin. Orduan, ez da pertsona bat aurrez aurre naturaren aurrean edo goian edo azpian dagoena, baizik eta gauza bera dena, paisaiaren parte dena. Hau da, zerulurrak subjektu bezala kasi poemak idazten. Baina hori lortzeko behar da munduaren barneko espazio horretan sartuz. Edo salto eginez, ez dakit, batzutan salto egitea da, igual sartu baino, porque batean egiten duzun gauza bada. Horri zuri badago eta isili geratzen zara eta azten zara entzuten, zer daukat ni barruan, zelan nago gau, ze arnaz dago inguruan, ze ari naiz entzuten, hori isiltasun hori azten da, hori intimidade bat sortzen da, kasu batzuetan, kasurik onenean, sortzen da intimidade bat munduarekin eta norberarekin. Eta intimidade horretatik saiatzen ez ni idazten. Intimidade hori nolabait espiritualtasuna ere da? Ez dakit, izen horiek gain polemikoa dira, azten zara edertasunari buruz hitz egiten, eta espiritualtasunari buruz hitz egiten, eta jende pentsatzen da anakronismo badala edo frivolidade bat, ez? Baina, bueno, baliteke, ez dakit, izan daiteke, bai. Nik garai batean idatzi nuen, ez poeme, beste Mapuchen artean egon nintzen garai batez, antropologia ikasketekin lotuta, eta egin nion elkarrizketa bat hango poeta batzuei, eta tartean Elikura Chihuahilaf poetari, dala tipo bat itzela eta oso ondo harrapatzen du
ez dakit, mundu ikuskera baten alde espiritualena, baina aldi berean oso lurtarra be bai, ez? Eta gaztea nintzen, eta nire tesiaren titulua, ara joan nintzenean zen, likura egin edo tesi bat, eta titulua da La religión mapuche. Eta arek izan zidan, no, religión mapuche olbidate. Religión mapuche jartzen baduzu, nik ez dut zure galderarik erantzungo. Religión esan nahi du, halako estruktura bat, hierarkia bat, eliza bat, antolakuntza bat. Orduan, ni proposatzen dizut espiritualtasun hitza erabiltzea, espiritualtasun maputxea. Eta esaten zidan, espiritualtasuna niretzako da guk maputxe bezala, eta maputxe bakoitza bere modura dauka, eta gero denok batzen gatuen zerbait ere bai, baina guk nola aurre egiten diogun bizitzaren misterioari, bizitzaren eta heriotzaren misterioa. Bakoitzak nola egiten dion aurre horreri, ze erantzun ematen dion. Eta orduan zentzu zabalago badauka, eta hor edozeinek dauka erantzun personalen bat gutxienez, zer, eta orduan niri hitz horrek ez di beldurrik ematen, baina badaki dala leku bat, hau zer dabil hemen potifikatzen, ez? Oindela gutxi batzutan bidaltzen ditu poema lagunei eta holan, eta aurrekoan etorri ginen Donostira eta lagun batek esan zidan, jaso duzure azkenengo entziklika. Bueno, poema batekin bukatuko dugu? Venga. Zure gustoko bat? Bale, bukatzeko igual liburuko azkena egin aldugu. Bai. Lehenengoa edo azkena. Azkena igual, ez? Azkena, venga. Zer lehenengoa beti izaten da oso garbi, Bai. badoala, eta azkena beti da... Bai, azkena da, beitu, azkena... Pensatu duzula sartu edo ez? Azkena sartu nuen halako egun batez. Gaura sartu dela egoaizea eta bapatean ematen du negua amaitzen ari dela eta udaberriko lehenengo eguna dela, halako baten, halako, ja dela 3 urteko... Orduan oso aproposa. Bai, aproposa da, porque... Une batez isilik eta geldi daude zeru lurretako fruituak. Oraindik ez dira jaio lehenengo lore zuriak ere, baina haizeak badakar usain gozoago baten hautsa. Entzun nola piztu diren txori jaio berrien soinuak. Kantuak aldira jada. Nere isiltasunean ere dena da kabitzen. Gaua bera, izartegia, eta intxaur baten zeru estua. Berdin da, esnatzen ari da belarraren marmarra. Astiro, gu ere esnatzen ari gara. Zabaldu betazalak argira, bihotza, eskua, zabaldu eskua. Jo, eskerrik asko, Jon. Zuei. Elkarrizketa hau niretzako izan da opari bat. Niretzako bai. Eskerrik asko zuei etortzeagatik, pantailan bestaldean daudenei, eskerrik asko Kutxa Fundazioari eta Elkar Argitaletxeari, eta jarrai dezagun, poesia idazten. Eta zuri Castillo eskerrik asko. Idazten eta irakurtzen. Hori da, eskerrik asko danoi eta Castillori eta zuei danoi eskerrik asko etortzarra. Bai, eta nik ere emango dizuet, bai.